Jose Antonio Agirre Euskadiko lehen lehendakaria 1960ko martxoaren 22an hil zen Parisen erbestean duela 65 urte. Frankismoarengatik ezin izan zuen etxera itzuli, eta hil ondoren, egun batzuk geroago, Donibane Loizunen ehortzi zuten. Geroztik, bertan dago bere hilobia eta bertan daude ere bere alarguna eta 3 seme-alabak. Jose Antonio Agirre lehendakaria hil zela 65 urte betetzen direlata, igande untan, meza eta omenaldia egin diote Donibane Loizunen. Gure lehen lehendakaria izan baita, 1926an, autonomiko estatutua lortu duelarik Euskadik Madridgo parlamentuan, eta ere hemen bizitu da, gazte zelarik, eta partikulazki bere familia burasoak, anaiak, arrebak, eta hemen ehortzia da. Ordan betikotz dugu gurekin lehendakaria Donibane Loizunen. Omenaldian parte hartzaileen artean lehen lehendakariaren seme baten emaztea eta beren alaba gaur egun Getxoko auzapeza da. Esanguratsua da, azken finean oroitzapen asko, aurten 65 urte eta gainera ikusita Europar Batasunean dauden mugimendu guztiak eta baita munduan zehar, nik uste dut oraindik eta garrantzitsuagoa da eta esanguratsuagoa da urte betetzea hau, ez? Eta familian beti ospatu izan dugu, errespetua handiz, azken finean gauza asko irakatsi dizkigu, pentsamolde bat, herriari maitasuna, herriari errespetua, eta hori bihotzean izan da jarraitzen dugu ospatzen. Eta nik uste dut bere irudia eta baita bere pentsamoldea eta garai hartan egin zutena balorean jarri behar da, ez da ahaztu behar, jakin behar dugu nondik gatozen jakiteko nora nahi dugun joan. Mezatik lekora Jose Antonio Agirre lehen lehendakariaren ardatz nagusiak gogoratu dituzte Donibane Loizuneko hilegian bere hilobiaren ondoan. Batasunaren ideia, berak azkenean oso garai gatazkatsua izan zen, zalantzarik gabe eta jendea oso zatitua zegoen, gaur egun bidean goazen bezala, eta nik uste berak batasunaren garrantzi hori demostratu zuen ez guk ere hortik asko daukagula ikasteko, eta nola humanista batek badaukala bere herriaren egoera eta etorkizuna aldatzeko aukera. Beraz, nik uste badagoela esperantza mezu bat eta gero bere legatutik ere praktikan jartzeko hainbat arlo ditugula. Garrantzitsua da azkenan legatu, luzaroko legatu bat utzi zuelako, garrantzia izan zuen eta gaur egun ere ideia aurrerakoiak bezala hartuko liratekenak pixka bat bultzatu zituelako, eta alde batetik mugako bi aldeak batzen gaituen pertsona bat delako, eta azkenean gaur egun hain beharrezkoa den balore demokratikoetan eta giza eskubideetan asko sakondu zuen abertzale bat izan zelako. Helduren igandean gisa bereko omenaldia eginen diote Algortan meza eta lore eskaintzarekin.